Iñak izamuz? Ongi, oso ongi, lasai, paraje honetan, ederki. Zuen familian borda da hau? Hori da, lehen etxean bazituzten animaliak, behiak, ardiak, txerriak, oioak, eta uda partean hemen izaten zituzten. Etxeko gizonak hartaldearekin joaten ziren bardeetara, herriberara, iraian, eta ekaina maiatzan bueltatzen ziren. Orduan, tarte hortan, maiatzetik iraiera, ona tortzen ziren familiakoak, animali guziekin, eta borda hauek baziren hori, animaliak hemen izateko. Herria ezagutzen ez duen antzat, aurkeztu duzu? Ba, Otsagabia, hola formalki esan dezakeguna, ez? Zaraitzuko baiarako herri bat dela, Nafarroko Pirineoan kokatua. Eta informalki, oneri galdetuta, pues esango nizueke dela nire herria, ez? Ni gustora nagoen lekuan, eta betidanik bertan bizina izan duen lekua. Esan dezakegu, Iruñan bizi ginela aste tartez, astelenetik ostiralera, baina beti ostiraletan hartzen genuen kotxea eta Otsagabiara. Ostirala iristen zanean, zuretzako zertzar? Eskatasuna. Eskatasuna ona tortzea eta benga, egitea edo zein gauza. Gainera hori, ez nengoen zai egin behar nuela ezer, ez. Aski zen ona tortzea eta hemen edo zein gauza egitea, igual zitzaidan. Eta, igandeak iristen ziren penakin? Bai, bai. Baina, bueno, fuxesta. Urrengo ostirala helduko zen ere. Zergatik uste duzu, zen daukala lotura berezi hori Otsagabiarekin? Azkenean etxean hori pasa, osea, hori erakutsi digutelako. Osa baizebak hemengoak ziren eta Iruñara joan behar izan zuten lanera. Baina berdin, beraien bizia hemen jarraitzen zuen. Eta etxean zeuden elkarrizketa guziak ziren Otsagabikoak. Iñaki nerabe horri noiz sartzen zaio buruan herrian bizi nahi dut? Turismo bulegoan lan egiten zuen eskabatek hartu zuen amatasun baja, eta izan nuen aukera amatasun baja hori hartzeko, eta hemen egoteko amatasun baja hori egiten, hau da, urte osoa. Eta ikusi nuenean nola zen hemen bizitzea egun, osea, aste osoa, orduan erabaki nuen, o ikusi nuen, hau zela nire lekua, eta ez nintzela bueltatuko Iruñara. Kaixo! Egunon! Azpaldiko! Zer moduz? Ondo eta zu? Ongi, hemen. Ze polita da zure lekua, eh? Ostatzen zaizu? Ba, bai. Hemen. Zurea da? Hemen nahi. Bai, etxekoena. Aha. Bai, etxekoena. Bueno, bakizu ni zedernaekin noa inao, ez? Bai. Bale, eta bueno, nahi nun, ba, itxegin berarik zurekin, ba, pizka bat hori, zure proiektuari buruz. Txerriekin zaudete, ez? Hori da, bai, txerriekin gaude, Andoni eta biok. Ja duela denbora bat, hasi ginela honekin, egia esan da, duela bost urte. Bost urte? Bai, hasi ginen honekin. Eta hori, pues, azkenean gu Iruñan bizi ginen, erabaki genuen ona etortzea, Otsagabiara. Eta argi genuen, hemen nahi balin bagenuen geratu, azkenean gu montatu bar genuela zerbait. Lehenengo sektorean aurkitutzen nuen zuk, aukera? Bai. Aurkitu o bilatu genuen. Baina hori, lehentasuna zen hemen geratzea. Orduan, edo zein gauza. Nik Andonire esaten nion, nire igual zait. Edo zein gauza. Osea, nahi duzuna, baina hemen geratzeko. Eta euskal txerria jartzea erabaki genuen. Hartu genuen urrama bat, txerriama bat. Eta horrekin, hasi ginen, ikusten, nola, lan egin behartzen berarekin, zegertatzen zen. Bueno, pixkanaka, eta hola. Eta zuketzen ukan sentsazioa guztiok egiten dutenaren kontra nijoa herrirantza joan da. Bai, hori argi eta garbi. Eta etxean ere esan dezakegu hori ez zutela nahi. Etxean ere nahi zutena zen ni bide hori jarraitzea. Egindako ikasketa, kasuntan arkitektura teknikoa, ikasketa horietan jarraitzea, eta gero ikasketa horietan jarraitzea zen Iruñan gelditzea, baina ez. Etzen hola izan. Azken batean nik beraiei ere esaten nien. Aber, sartu nauzutena da herrian bizitzeko min hori, ez? Osea, nahi hori. Eta orain nauzute beste hau. Osea, beraiek ere nik uste bazutela hor kontraesan bat. Maite zuten herria eta hori, baina ikusten zuten egin behartzena zela hiriburura joan eta hiriburuan lan
lanpostu on bat izan eta bizitza komodo bat izan. Jarrebak, jarraitu zaitu. Hori da. Bai, pixka gehiago, kostatu zitzaion Rakeli, batzuen nahi hori ezagutzeko beste leku batzuk, eta bueno, egon zen urte batzuk hemendik eta ara, bueltaka, baina azkenean ere bueltatu zen ona. Ze pentsatu zenuen, iraungo zuela, etzuela iraungo? Zaitasunak izango zituela? Etzuela iraungo. Esaten nion? Ez, nik uste ez dakit esango nion edo ez. Baina esaten nuen, buf, ez dakit iraungo duen, eta horrekten badu kostatuko zaio. Zun nola ikusten duzu ez dakit ba egoera, Pirineoko egoera, edo Baiarako egoera? Bueno, nik uste egoera kasi esan dezakegula larria dela, porque azkenean ba gaude jende gutxi, dagoen jendea gehiena heldua, eta bueno, pues egoera ez dela ona, baina bueno, bestalde batetik ere ikusten dugu nola azken urte hauetan hasi den jende gaztea berriro bueltatzen herrira, proiektu berriak sortzen, eta bueno, badirudi badagola mugimendua. Herrira etortzea mundutik isolatzea da. Ez zaitu iruditzen. Nik askoz isolatuagoa nengoen hiriburu batean, herrian baino. Ez da behin ere etzen nuen pentsatu, itzuli beharko naiz hirira? Ez. Ez nuen pentsatu, ez. Tarako pentsatuko nuke, venga, beste gauza batera, hemen utziko nituzke txarriak eta beste dozein lanetara, baina ez. Zergatik ainarri? Bazakit. Eta askotan gertatzen zaigu, gu joan beharri zaten dugunean bileraren batera, o bueno, mandaturen bat, o edozein gauza egitera Iruñera, llegatzen gara eta askotan Andonirekin kotxean gaude eta esategu. Tamen nola biziko da jendea, eh? Eske, buah! Osa, askotan nola, como, nola gondaitek hemen jendea gustora. Eta kontrakoa pasatzen zaizu, hemen zure bordan lasai egon, eta esateaz, ze gustora nagon. Bai, eta are gehiago hemen bordan gainerako bertura gabe.